Artz izeneko edari berri bat sortu dute Bardozeko Brasserie du Pays Basque bidarteko topa sagardoa eta Astigargako berezi hartua sagardotegiaren elkarlanari esker. Edari berri hau, sagardoa eta garagardoa elkarrekin fermentaraziz egiten da. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaur Astigargatik berezi hartua sagardotegitik hain justu izan ere, edari berri hau egiteko bertan egiten da topa sagardoa. Datozen minutuetan emango izkizuegu xehetasun guztiak, baina lehen-lehenik baitugu zuei eskaintzeko aktualitatea eta baita bestelako gaiak ere. Ongi etorri Iparraldearen Orenera. Bimiletogeita bateko irailaren hamabostetik ezin dute lanik egin txertori gabe dauden osasun arloko edota zaharretxetako langileek. Frantzian 15.000 pertsona inguru daude egoera honetan. Portzentaje oso baxua alare, 0.6 inguru, baina zifra zehatzak ukaitea zaila dela diote. Batzuk erretiro hartu dute lehenago, beste batzuk depresioagatik bajan daude diote. Baja por depresión desde entonces es muy difícil. Nous avons des gens qui ont craqué. Izan ere, batzuk ezin izan diote eutxe diote eta txertatu egin dira euren borondatearen aurka. Beste batzuk lan aldatu dute eta beste batzuk ni bezalaxe berriro kutsatzeko zain daude dio psikiatra honek. Kutsatzei esker 15 hilabete hauetan bi aldiz itzuli ahal izan da lanera. Lehena, COVID-a gaindituta, 4 hilabetez lanera joateko baimen aukan zuen. Tarte horretan, immunitatea zuela kontuan hartzen zitzaiolako. Lau hilabeteta gero etxera joan behar izan zuen berriro, bigarren aldiz kutsatu zen arte eta beste lau hilabetez lan egiteko baimena eman zioten. Orain, etxean da berriro, agorriletik, lanik egin gabe. Sin posibilidad de acceder al paro, sin posibilidad. Ez dute langabezia ukaiteko eskubiderik. Ez da formazioak egiteko eskubiderik ez da ere. Laguntza sozial minimoak soilik jaso ditzakete. À toutes les aides qui pourraient nous aider à survivre. Ondorio zeuren artean laguntzeko hainbat elkarte sortu dituzte, tartean noragoa zitzenekoa 70 kideen gururekin. Maule eta Biarno hartzen dituen ingurunean beste batute beste hainbeste kiderekin. Film baten inguruan elkartu dira eta Frantzia osoan itzulia egiten ari dira suspendituak hartatzaileak bi munduren artean izeneko lan honekin. Baionan ere bildu dira. Donc bon, c'est pas jouable, on va pas injecter les gens tous les 4 mois. Ezin dute lau hilabetero jendea txertatzen egon diote. Egoera sostenga ezina eta defenda ezina dela diote. Frantzia Europako herrialde bakarra da neurri honi eusten eta momentuz laugarren dosia ez da nahita ezkoa osasun arloko profesionalentzat, bai ordea gomendagarria. Baionako industria eta merkataritza ganberak alarma jo du. Argindarraren eta gasaren garestitzeak iparraldeko enpresen 80% egin die kalte. En juillet 2021, 2021 uztailan kilowatt batek 75 € kostatzen zuen eta gaur egun 6 aldiz garestiagoa da. Erakundea krisi zelula abian jarri du larrialdi egoerari aurre egiteko. Ikusten ditut enpresa batzuk ateak etxi dituztenak eta beren langileak langabezira bidali dituztenak. Egoera honek irauten badu enpresa gehiago kateak etxiko dituela ohartarazi du presidenteak. Bien, le risque est de ne pas pouvoir tenir justement arriskoa da ez egoerari eustea diru zaintza kaltetua izango delako. Produzitzen bada dirua galtzeko asko ez dute produzituko. A perte, bah forcément vous stoppez la production. Argindarraren prezioa gogor kaltetu dituenak okinak dira besteak beste. Lehen kilowattera amabi, amairu, amalau zentimo aldean zeuden, eta orain hogeita irura pasagira. Askok bere mozkinen prezioa igo behar izan dute. Igo izan behar ditugu prezioak, urte hasiera, no? Eta dena pixkat amak zentimoz, gutxe gora bera amak, hogei. Badakigu jendetzat ere zaila dela, eta haientzat komplikatua da, gehiago pagatzea beti, eta gainera egunero etortzen dira, eta guzi, eta orduan zaila da, mebon, guk ezin dugu deustarako lan egin ere, orduan. Hamabost urte zituela hasi zen ofizio honetan Marko bizi eta inoiz ez duela horrelako egoera bat bizi izan aitortu du. Ez dut ezagutu, ez. Izan dira, fegune zailak, baina ambeste ez dut uste. Okinen egoera arintzeko hainbat neurri iragarri ditu Frantziako gobernuak. Horien artean, zerga eta gizarte kotizazioen ordainketa atzeratzea eskatzen ahalko dute.
Frantziako gobernuak iragarritako neurri esker okin batzuek argindarraren prezioa 130% murriztuko dute. Hala ere, neurriei begira asko ez dira oso baikorrak. Jakin bar da Frantziar estatuan 23.000 okin ari direla energia eta lengaien garestitzea jasaten. Artz garagardo sagardo berria Gazegi Dupei Bazken egiten da, bertan sortzen duten eguzki garagardoa erabiliz. Eta Astigarragako berezi hartua sagardotegian egiten da bigarren zartia, bertan sortzen bai da edari berri hau egiteko beharrezkoa den topa sagardoa. Bidarteko topa enpresarekin elkarlanean ari dira bertan Gipuzkoan ohikoa izan den sagardoa baina gozoagoa egiteko. Bretainakoaren antz gehiago duena. Bueno, alde batetik gan ikusten dela, produktuen presentzia basuan, ez? Bueno, gu beti sardu izan duda pixkate turbiloan txian egin izan dudana, edo bueno, bere amakin da denakin, hau pixkate produktu garbilagoa da, bueno, nik uste beste erabateko produktu bat ikasten egia gure bai, baina bueno, pixkanan topakin baliatuz, baina bueno, uste gauzak ondo iten egiala. Ez zer ordezkatzeko asmorik ez badute ere. Nik uste sardu naturala noituta dagoenak hori eraten zehiko hula. Guain garbi dago, ba, bueno, merkau aldatzen edala, konsumidorian paladar aldatzen edala, eta bueno, bizkat igual ba, beste gauz batzuk egiten zaiatu berko deula. Baina beti esan dako bat traizioa eta bueno, garai bateko produktua aztu gabe. Topa sagardo hori bardozen eguzki garagardoarekin ahazten dute hartz edaria sortzeko. Produkt n'existe pas sur le marché aujourd'hui. C'est une envie, un pari. Merkatuan ez dagoen produktu bada, apostu bat, bertako bi osagai natural batzen dituena, gure eguzki garagardoa eta Astigarragatik datorren sagardoa, elkarrekin fermentarazten ditugu. C'est une co-fermentation avec deux produits qui se mélangent dans les fermenteurs. Merkatuan ez zegoen produktu bat eta sortzen erreza izan ez dena. Ça a pas été facile, mais on a la chance d'avoir à la brasserie du Pays Basque. Ez da erreza izan, baina profesional oso onak ditugu eta hiru hilabetez probak egiten aritu ostea, sagardo eta garagardoaren arteko oreka egokia aurkitu dute. Libre entre le côté cidre et le côté bière du produit. Momentuz bi mota ezberdin sortu dituzte, bat garagardo zuriarekin ahaztuz eta bestea gerezi, mugurdi eta ezpeletako piperra oinarri duen garagardoarekin. L'idée c'est venir chercher un public nouveau en fait. Helburua publiko berri bat bilatzea da, zabalagoa. Fruitua oinarri duen produktu fresko bat eskaini zain justu eta garagardo eta sagardo maitale zaratago duan jende bat erakarri dezakeena. Le cidre justement et la bière. Artz garagardo sagardoa 33 zentilitroko boteietan eta ostatu edo tabernetan iturrirako kupel ignosioletan ere salduko dute eta etorkizunera begira. Et on train de travailler maintenant depuis le début mais qui est très complexe. Hasirati lanean ari gara IPA edo IPA batekin ere. Ez da erreza duen garraztasunagatik, baina lortuko dugu. Faut trouver le bon équilibre. On perd pas espoir, on va y arriver. Tradizioa eta berritasuna batuz hartzen horru fresko hau jaso dezagun. Bailar eta bizi ikusgarriak 140 dantzari elkartu ditu munduko dantzen ikusgarri eder bat eskintzeko. 8 dantza talde batu dira Baionako Michel Portal antzokian. Ikusentzuleok minbiziaren kontra antolatutako emanaldi honen irudiekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte! Me voilà, tu peux avoir confiance en moi, je ne vais pas.